Testu ingurua emanaz gaurko nire bisita honi, izan ere, hau da diputagun nagusi bezala, gutxera bera 4 hilabete damazkigu, berak alkate bezala. Eta gure ibiladi honetan guk hartu genuen hasieratik konpromisoa, alde batetik printzipio nagusia behin eta berriro errepikatzen dudana da, guk Gipuzkoaren lurralde orekaren aldeko apustu egiten dugula, eta beraz, kasu honetan baita ere, Debabarrena bailara eta Elgoibar herriaren inguruan ikusten dugu apustu hori mantendu behar daukagula. Eta alde horretatik behintzat, gaurko bisitak simbolismo hori badauka. Nik uste dut gure Aldundiaren apustu horren berri ematen du eta horren isla da. Nik uste dut hori aipatzea importantea zela. Guk noski apustu horri eman diogu rekorritua, eta gaurko elementu simbolikoa zen, Alfredo berak alkateak guri bilera eskatu zigunean herriaren erronka nagusiak azaltzeko, guk Aldunditik esan genion, diputagun nagusia agertuko zela herria eta bertaratu egingo zela. Guk hori orain arte behintzat horrela eskatu diguten alkate guztiekin egin dugu. Alegia bilera eskatzen diguten bakoitzean, esaten diogu joango garela herrira eta herrian in situ ezagutuko ditugula arazoak. Niri niretzako behintzat hori oso aberasgarria da. Gauza bada Gipuzkoako plazako egoitzan egotea eta jendea hartzea, eta horrekin informazioa hartzen da, baina nik uste dut asko zela importanteagoa dela herrietara joan, eta bertan dauden beharrak eta dauden erronkak beharran bezala ezagutzea. Nik ze inpresioa jaso dudan, nik uste dut hor ikusten dela alde batetik herria, Elgoibarko herria, ikuspegi, gizarte ikuspegitik eta ekonomiko ikuspegitik indartsu dagoela, proiektu berria dauzkate, berak aipatu duen bezala dano baten proiektua ezagutu dugu, eta egia da zailtasuna dauzkatela, baina hor ikusten den, oinarrian ikusten dena da hazkunde dinamika bat, ambizio bat, jarrera bat garatzeko eta lehian mantentzeko. Eta nik uste dut hori Elgoibarko herriarentzako eta Gipuzkoa osoarentzako horrelako enpresak edukitzea dinamismo horrekin eta indar horrekin oso importantea dela. Zailtasunak izango dituze, biztan da, eta gu aldan neurrian erakunde bezala zailtasun horiei aurre egiten laguntzeko gaude. Nik uste dut gaur bertan eurekin egon gararik hartu ditugu guren eskariak, eta azterketa bat egingo dugu, zertan lagundu dezakegun hori ikusteko. Eta beste, Alfredok aipatzen zituen beste hainbat arlotan ere, berdin ez. Hor, garraio ikuspegitik, edo gizarte politiken ikuspegitik, edo herriak dituen beharrak eta erronkak, guk bertatik bertara ezagutzeko parada izan dugu gaurkoan, eta hortik aurrera, nik uste dut gaurkoa lehenengo, toma de kontaktu bat, edo hartuen bat izan dela, eta hemendik aurrera izango dugu aukera berriro hitz egiteko eta gauzak sakonago aztertzeko. Baina nik bentsat jaso dudan impresioa izan da, hau, bai herri hau eta bai baiara hau bizi dagoela, eta horrek eskatzen du arduradun politikoen eskutik eta partetik behintzat arazoi erantzuteko konpromisoa, ahalmena eta lana. Nik uste dut hortarako presa dela, adosuan den biak, hortik heldu behar diogula elkarrekin, bakoitzak bere ikuspegitik, baina eskutik joan beharra daukagula Gipuzkoa osoak eta kasu honetan Elgoibarre dituen erronka nagusiei behar bezala erantzuteko.